Arantxa, oilasko hauen, nundik etorri da, nunda osure txaldia? Bueno, banitorren ez bidanitikan. Bidanitikan. Bai. Na. Baina, bueno, honik azetugu, bueno, azen ditugu Lumagorriko oilaskoak, ze Lumagorri da alkartea handi bat, bueno, alkarte bada. Eta gaude, ba, produktore, ba, Euskadi guztin zabalduta. Zen bat produktore zaudetia Lumagorrinak? Ba, 80-etik angora gara. 80-etik angora? Bai. Ona. Bai. Zertu dut, Gipuzkoa, Bizkaian, Araban baitara? Bai, iruetan vale. Gaude. Naparroan juristea, iparraldea? Momentu enten guantikan ez, baina, bueno, agian aurre erantzean, bai. Hemen, ura, gatza, eta hemen jarriko dutena da, arroza martxan. Zuk zen bat oliasko dazkazu guantxe, martxan? Ba, momentu enten laumillakin, hain ez? Laumillakin, bai. Zer jaten du oliasko hauek? Bueno, ba, gure oliaskoa jaten du, ba, pentsua, baina pentsua naturala biltzen deu. Euro gehiartua dau eta gainentzekoa ba zereala ta sojakin eta gero bereztasuna da ba bueno ba baserriko belarditan hasitzen ditugula bai hori oso garrantzitsua da no landetan ibiltzia belarra jatia txitxare jatia oida ordun ba bueno eta kirol pizkatitia hankagola sendo ba, egitzeko ez da oida basko egiten du bai una bueno beti zaintzen deu ba eguraldia eta oiaskoan edadea eta hoi dena ba zainduta ba irikitzen dizkigu goizien atakak eta eguna pasatzen du ba belarditan baserriko belarditan bere eta esantzuna gauza bat edadia en hori da puntu bat nahiko garrantzitsua en oilaskoak behaien edadea iristen diala gorputza hartzeko ez bai beste itxita hoen horretan ez dakiz ematen diola jateko osea en hilabete baten nahi handi jakiteko bai ez bueno gurea da gure azkuntza da ba bueno ekartzen ditugu txitak egun batekoak bai. Gure basarria eta egutzen ditugu ba aurreneko hiru astetan nola de txiki dian da iketa lumatu arteo babestuta ba barnen bere temperatura egokiakin vale gero ja hasten gea atakak eta irekitzen eta hasten dia ba goizetik ba egualdiai arabera ba ja kanpo atatzen hasten dia eta gure basarrian egoten dia ba hiru hilabete Hauek, bai. Pentsatzen dut zuek dakazuela, bueno, ikullua, o nola ditzen dio zuela? Bueno, txabolak dazka. Txabolak. Txabolak. Txabolak bertan sartzen dira lau mila oiazkoa, edo nola dakazu kudeatuta hau? Banatu ditugu, bai. Bon, banera kasuan, bueno, gure kasuan dazka, bai, iru txabola. Bai. Eta orduan, ba, kantitate berdina banatzen ditugu iruetan. Vale. Orduan, ba, bueno, espazio aldetik handa, ba, nahiko egokia. Vale. Iru txaboletan, oza, mila eta piku egotea txabola bai. Bakoitzian. Bai. Vale. Hortaz aparte. Zenba ziklo egoten dira, nola egiten dezu? Batzuk juten dira, urrengo gunean ja bestia datoz, hotelian bezala, o nola egiten dezu? Ez, gurea da, bueno, ba, urtean azpitugu, ba, iru lote eta erdi. Iru lote eta erdi. Ba, ilote vale. Bakoitziak, bueno, bat, dena, egun baten etortzen dira, eta aterare, ba, lote, bueno, dira, ba, batea baitare. Ateatako egiten ditugu, ba, dazkau, ba, iru aste, gutxinez, ba, bueno, guk esate jo, bazio sanitario, horrez nahi du, vale, ba, iten deula... Iru aste, hoi, egon berdia, bale. Bai, garrantzitsua da, zaiten deu, ba, dena ustu, garbitu, desinfetatu, eta deskantzu emate jo, eta hasta urrungo loteako, badau, sartzako, iten jugu berriro prestatu, eta sartzen dira, ba, nabe, ba, berritan sartuko aldia bezala xe. Oso ondo. Hori da, garrantzitsuena, sano. Sanoa, bai. Janaria da garrantzitsuena, o giruan eotia, edo zerre emate jozu ezuek garrantzi gehiena. Dana izango apiskat, ez da? Dena. Azkenien dena, manejua, bai, manejua oso importantea da. Oso importantea da, bere azpiak, por ejemplo, azpi, bueno, oia, o azpiak esate joan. Bai. Ba, garbia eta lehorra eukitzia. Bale. Gio asko zaintzen dugu, ba, kanpo eta berduenien baitare, ba, behiratzen dugu, ba, ze gualditzen dugu, nez? Egualdi txarra bali mado, ba, bueno, saiatza beha korrientea ez, korrientetan ez ekuitzia, orduan beti irikitze zaie. Katarro gartzeitu ebezela. Behin edade batezkio, ba, egunero kanpo ateatzeko aukera dauke, baina, bueno, ba, gian, dauzke, ba, nabe bakoitza, txabola bakoitza dauzke, ba, bost, bi paretetan, ba, bost izterak, vale. Baina, bueno, agian, ba, bakarrikan pareta bateko girigitzetio, ba, bestetikan korrientia ez izate. Ni parra daolako, okizton egualize daolako, bai. Edo... Vale. Hoi, bueno, egualdi txarretan, dola, egualdi honekin, bos dana erikitzen dira, eta denak atatzen dira, eta bueno, ibitzeia, ba, gustoa. Bere airea, bere airea. Bere, bai.